Ez muitxu. Venga, Telmo, lasai. Aguanta. Tírate. Ya. A mierda, kolega. Ja esan izun, pilota bat naizela, hemen. Nahi. Puta madre. Irabazi duzu buruz burukoa. Bikote aldaketa izango da. Nahi zuregana. Gabon Euskal Herria! Ongi etorri baserria zuzenean saio honetara 6. saioa baita. Eta igandeko atalean protagonista soinu hau. Hoixe da tirapu. Joarea hankaz gora jarri zuen dana berriro, baten bat buruz bera ere jarri zuen. Honetaz guztia hitz egiteko gure katedra osatzen duten solaskideak hemen prest dauzkagu. Xabi Gabon! Izeta! Mantisidor! Padilla! Gabon! Nere! Kaixo! Jose! Amaia! Eta Biurri! Kaixo! Eta armailetan badakizue, jadakoneko zuek ere protagonistak zarete, gure lehiakideen familiarrak, lagunak, prest daukagu dana eta prest kamiseta, Padilla, irrikitan nau, ikusteko irrikitan. Begira, gaur, erlijio berri badago Euskal Herrian. Txonijismoa! Txonijismo! Tania, orduan, Padilla, Tania gaixua, Claudio. Osea, ping-pong pelota bat ematen du, urdina, gorria, urdina. Hoixe, batzuek esaten dute kamaleoiaren, zera, komplejoa omen daukala, kolorez, ez dakizen bat aldiz aldatu duelako, gorritik urdinera, eta orain berriz urdinetik gorrira. Alata guztiz ere serio hartu behar du, asko hitz egin da, batez be, Taniaren kolore aldaketez, baina baita ere Taniaren jarreraz edo berak bizi duen egoeraz. Ikusen zago. Inoz du nahi ekin ego. Denok aldatu nahi dute. Ez dakit zer daukan edo zer, baina... Da joe, berriz galtzi da, SR6 txilez. Ja esan izun, pilota bat naizela, hemen. Zuke nahi talde gorrian eta zure bikote bezala mantendu nahi duzu. Taldi gogortuteko eta neube bikote modure hobeto ikusten nintzen. Nik ere emozioetan ez nago ondo, emozionalki oso bajunago. Taniagaz bikoti eba haula odako. Lehiai behire egize da punto debil bat izan lehikela. Ni triste nago sentitzen dutez. Bi taldetan bota naute. Amaia, Gabon. Hola, nahiten duzu. Bera entzutean, zer? Gaixua, pena bateu. Azkenean, behar ez digiten eman zer demostratzeko, ze pixkat asierren da beti azpin bezala, ze behar beti asierra zaltza esaten ezin dula demostratu, ezin dula ezerren, eta Tania... Zer ateratzen zaizu, beste izen bat ateratzen zaizu? Ez, beste izen bat iruditu zein lapsus. Natania. Ez, Tania gaixua, azkenean normala triste hotia, eta azkenean ez dira usten, ez zindu behar niun ubikatu. Hene ematen dizula bere egoera orduan. Besteek zer uste dute, Tania, zer, bai, txurru? Alako realite baten, alako aventura baten, aulan motxila hori erutia, paper hori, alarrol hori eukitzia gainean ikuste super saia dala, berak, ondo esan dagoen moduan, emozionalki, psikologikoki, eta nik uste horrek bere meritu dakala. Gogorra izan zen ere, edo izan da ere basarriaren aventura eta presioa Markorentzat, ulertzen duzu, Tania? Ez, bueno, baita ez. Azkenen ez du denboa izan demostratzeko, baina horregati dago bi aldetan, ez? Azkenen besteak demostratu dute, eta bera ez. Asi que beren problema da. Nire postpozik dago, bere fama dauka, bere presentzia dauka realitian, besteraz genuke Taniaz ez zer jakingo. Eta nik uste beha guztua dagoela, bi taldetan daulako, behataz hitzeiten daulako. Baina hori ez da, hori ezin da hola izan ze, inor ez da guztua zure bikotea. Baina zuri nantzuntzizun, zu guztora gana asierrekin da, asko esantzizun, ez da? Horban, pena mateu, baina beha guztua asierrekin daulako berriz. Asierna bueltau da, eta asko maite giola, eta posik, eta bitarten bota indion bitartien guztua dago. Berriz bueltatu alako, baina azkenean, baina zu emozionalki, bakarrik, azte zenean nahi pentsatu behar du azkenean jo inok ez dira. Hoi pentsatu ezko gola ez da reakzionatzen, asierna bueltau ezko. Hombre, momentu Xabier Zaldua, Gabon!
Bai, berdin. Nik uste Amaiak esan dula, Tania beti Asierren menpe bezala ondala, azpini ondala, baina uste ez dala bakarra. Talde urdinene badalela beste batzuk menpe. Eta hori, oin arte Tania gaitota. Xabi, bakizu zer galdetuko dizun izenak. Nik uste Andrea eta Luzia ere Tanian moitxon da, lo pasak ez zaieto katu horra ondi hortetzea. Nik uste Luziak asko demostratu dugula programa honetan, Taniak baino desientez gehiago. Nik uste bakartako proban, lehenko azten ikusi zan, idikine proba egin zuenen, bakarka hasi zianen, Taniak eta Luziak ez zuen demostrau. Bueno, baina, seigarren programan gaude. Trajektoria ikusita, Luziak behintzat hau asko itxi ditu saio desientetan. Baina zein menpe daulako. Bueno. Baina esan du, a ber, Carmele. Nik uste dut, dakaten errazioa ezberdina dela. Nik uste dut agian urkik Luzia alde batea utziko bazun, gero Luzia urkin gana bueltatu bibazan, ez zala besarkatzen hasiko, ez zala musuak ematen hasiko, ez ezaten asko maite dula. Eta nik ulertzen zergatik Taniak dakan errazio hori Asierrekin eta benetan maite dula. Baina nik ez dut ulertzen nola izan daiken olako, ezakite hori berriro bueltatzie eta hola bueltatzie. Nik esan nuen beste saio batean, eta uste dute hori ikusten ari garela eta errepikatzen ari direla, Taniaren izaera nolakoa den, nik uste dut heldutasuna demostratzen duela, bere limiteak, bere mugak zeintzuk diren jakinez, eta berak badaki ahula dela, fizikoki, eta horregatik deskartatzen da froga batzutan, eta nolabait onartzen du, ez dela fuertena, are gehiago. Emozioa, edo atal emozionalean, Janire, Gabon. Taniak Asierrekiko duen jarrera momentu honetan, azken atala ikusita, ulertzen da? Ulertzen duzu? Nik ulertzen dut, Taniak badakiela, Asierrek ez daukala beraren kontra ezer pertsona bezala, Asier dagoela pentsatzen, bere bikotei lehiaketa hau irabazteko moduan, eta hori ulertu egiten du eta onartu egiten du. Beraren gana gueltatzen danean, pozik gueltatzen da, badakilako ez daukala pertsonalki ezer bere kontra, eta ziurrenik ikusten duelako, bikote indartsu bat irabazteko dobentzat gerra apur baten moteko oraindik. Irizpide hori erabilita agian uler daitezke ondoren entzungo ditugun adierazpenak. Ondo entzun, adi, Asierrek esan duenari. Nik galtzi mauten gaur, da aukera badauen barriro, igual berriz jon neikela joarea. Nik ikusten dutela Tania baino indartsu hau dauela, segun ze probatarako, eta bueno. Asier da un minuta, porque la ha vuelto la chonija. Txonija, ane, Gabon. Gabon. Goikoren laguna. Eta txonija, esaten dut, parre maltsurrak egiten dituzte. Bueno, baina nik uste dut ez dagoela esaten modu, en plan gaizto baten, gainera bera presentau zan txonija moduan, bueno. Besteok, ala uste duzue, gaizki izeta? Ez, nire ondo dituzait. Beak, horla presentau zan programa, oza, que ondo dituzait hori izatea. Baina justu hori destakatzea, agian gainera bera ja ez dagoenean aurrean, agian aurrean dagoenean bai pixkat ematen du barra ez esaten dezula, ez da? Berarekin batera barra eginez, hori nabarmentzen, baina bera ja ez dagoenean bilon artian, niri bai iruditzen zait pixkat atzetik egiten duela Goiko kasu honetan. Oier, eta Andrearen laguna? Bai, Parkatu, Andreak eta Goikokin dauriena, Taniak bebardin egin dau, Norekin esaten duzu zeinen kasuan, norekin? Haurikin daurie, Goiko eta Andrean artean. Bea gero beberakin dauena da, Bueno, bai, baina Taniak egin duelako, beraiek ere egin dute eta listo, eta hor ikusitu irudiak eta argi dago, pixkat beratzetik egin dutela. Osake azken batean bekin daurie. Xabier, zer uste duzu honetaz? Ez, nahi hor kritikatzen dira, joarea jotzea eta kritikatzen dira, baina gero olako gauza kritika behar diala, hori dala itxusi bat itea launei. Itxusi egitea. Besteok, berdin pentsatzen duzu. Xabi? Itxusi. Nei iruditzen zaiten gesto itxusi da, Asierrek joara entzuna, honik uste dut detaile oso txikia dela, eta ez daukela inungo importantzik. Eta iruditzen zait, Tanian gaiekin, iruditzen zait, Taniak dukidon suerte txarra izan dela, Asierrekin tokatzea dela jokinekin partez. Eta hor suerte txarra okioi, Asierrekin tokatzea eta Asierrek pentsatzea bere burungan, bikotengan pentsa baino. Asierrek ez dagoena egin momento baten bezizen da, Tanian lepora olako keinu bat, ez gestu bat, momentu danan esantxo arpire, eta zuk, jokinen lagune izen da, zauz gora ipatuten edo zagun edo zaranagaz, ikusi da beste bidizo batzutan, jokinek be esaten dauela, aukera okingo baleki dau bikotez aldatuko ebala.
Eta zuk benetan defendatzen dozu Tania izan bazan Jokinen bikotea ez ebal aldatuko? Jokinek ez zuen inungo momentun aldauko. Hori esan behar duzulako. Ez zuen Jokinek esan, Urkik esan zuen. Jokinek ere esan. Ez, Jokinek ez zuen esan. Iruditzen zat, Taniak lehiaketa hontan aurrera jarraitzi nahi badut, aurrutu idealiatzi nahi baldin badu, hobekien Asierren ondun. Nik uste Tania behar dola, pertsona bat ondon, nun bikotengan pentsatzen dola, eta badakin aliak eta bikoteka dela, eta ez bakarka. Eta Asierrek nik uste pentsatzen dola aliak eta bakarka dela. Asierrek bideo honetan, oraintxe bertan ikusi dugun bideo berri honetan, zera, esaten du baita ere, berriz jotzekotan, berriz ere, joarea joko lukela. Ibai? Bai, ez, berriro esan dago, ez, joko zauela, eta ontxe zuk esan duzu Asierrek dana esaten dauela aurpegira, baina ontxe berriro joko dauela joarea esan dau Tania zagoenian taldian. Bueno, galdetu itzen txoielakon eta programeolakon grabaten. Bai, beste gauze bat, Zabik esan da ontzek momentuen, Asierrek beran buruen pentsaten dauela, beran buruen pentsatuko baleki dau, ez hauen berriro guzengo nahi hartun. Dau pentsaten bikote modure, nordan aproposena berantzako alizeteko aurrera tiretu. Hainbeste programatak gero, egon dizela, autoestimo oso juegaz, txabolan eta gogor pasaten, taldiek biherri zen dau gorakada bat, eta hori gorakadien montzoien nahiek. Ba hori, baina nik hori gorakadia nik ustot nahiek emun biherrien, Asierrek emun biko zaula, eta onduan daukon bikote horrekin emango zaula, Jokinek eta Urkik itxen daubien moduan, demostretan dauela, eurak ze papel itxen daubien, beste batzui kulpia bota. Nik momentu baten bez, ez dut ikusi, galdu zaubien momentuan, galdu dugu, ez dakitzen gaizkin dauelako. Ez da konparatu behar, Asierren postura, nik uste dut garbia izan dela Asieratik, eta zentzu hortan ezin diogu ezer leporatu. Garbia izan da bere zearekin. Gaude bueltan berdinen, azkenen bikote oberena irabaztu baserria, eta Asierrek bikote oberena bilatu behar du, ez? Eta Taniarekin lortu du? Ba ez, nahirekin azkenen ni hobete ikuste, ze Tania ez du ezer demostratu, eta hoxe, bikote oberena behar du. Pentsatu behar dugu ere Asierrek iritzi berdina edo izango lukela, ez? Ez hori, bera datorrenean berak azalduko dau, ezin dugu emon ulertutzat gauza batzuk ez dituenak, esan. Eta horregatik Izaskunek jo zuen joarea, bestela bikotekide fuerte bat eukiko balun, ordunetzun joarea joko. Joarea jo zuen bere bikotea rekuperatu nahi zunako. Bueno, bai, hor dago, niretzat. Zergatik jo zuen Izaskunek, zergatik? Ba, ikuste zuelako nahi barkatu Tania. Aurrenengo momentuan bueltatu, aukera ukiezko berriro rekuperatiko zula nahi, aurrenengo momentuan esan zuen. Hori nahi rekuperatiko. Nik ez dut horrela ikusten. Izaskunen laguna dago, Nagore? Bai, beak esan zuen, beak saiatuko zala berriro rekuperatzen, bere bikotekidea. Bai, ondo moldatzen zielako, bin arten joku hona iten zutelako, orduan, nik ez dut uste dala ni ez estrategia eta ezer. Ondo moldatu die, ondo jokatu dute, eta beak hasiera baten esan zu, ni saiatuko naiz berriro zu berreskuratzen. Horretaz hitz egingo dugu pixka bat aurrerago, baina oraintxe bertan ikusiko duzuena garrantzi handiko gaia da, eta gainera aurrerapen bat da. Negutegia sutan jarriko baita. Horrela. Urrengo kapituluan, urrengo atalean, negutegian zerbait gertatuko da. Hor barruan izan dituzten, edo batzuek izan dituzten, amorru guztiak askatuko dira. Ikusi. Baina, ni banak izen hau pasau izala. Bera pate mazara beste taldera, piki-piki, taka-tak. Bere taldetik berdin zauen berak. Zu beste faltzua esan zenion, nahiri. Faltzua nahi? Bai, eta niri hori zan zenida. Nahi faltzua? Bai, eta bien queda bien, eta hori eta pelotera ere. Agetu zen, hombre, en Andrea, esan ezet. Ane Goikoren laguna da, piki-piki, taka-taka, zer esan nahi du Goikok? A ber, nik usto Tania momentu bakoitzean ibili zala, ez da talderen baten babestuta sentitzu, eta oin zaiatu, oin buelta oindan ez gorrira, eta bera burdinan egon danean bebai, ibili da petatuka junkalera, gaizki esaka ibili eta ikusi inda. Gaizki esaka ibili da, Tania, zure ustez? Bai. Nahi dobela petatu kalera joatia eta hori ikusi zan. Eta estan ez babestuta sentitu, ointxe, langorrira huelta da, eta pentsau dauenez, irabazteko aukera, geixau daukola edo, sin más. Nik ustote hasi dala ostikada joten talde urdinai. Joko zikina egiten ari dela, oier, Andreak be, mikrofono bat ikusten. Bai.
Andreak be hor liskarra badu Taniarekin. Antza Taniak, dinola Andreak zan dauela mai gaitik, faltzu bet dala. Beha hori ez dago esan, inongo momentu baten bez. Hoi ez dakizu? Oiziko ez dakizu, zer dakizu? Bueno, txabolan dauden ba, orden dato zeran hori piekona, deitzen dauden haurien bien artean, orden ikusiko gun notekon rasoia. Azkenean, Taniarekin ikusten ari naiz, nirek aurre ikusi zuen moduan pixkat Troia zaldia dela, eta guain talde gorrira bueltatu dela, ari dela auken informazio guztia hori biltzen eta botatzen aurpegira. A ber, hitz egin dezagun garbi, kaka sartzen ari dela alegia. Nok uste du? Urdinak nahi ditula. Nok uste du Taniak kaka sartu dauela. Desestrukturatzeko aldera. A ber, txurro. Neukulertu neike mugak ditxune lehiakide badala Tania. Ez dela, parti lehiakide brillantiena, onena, importantiena, gogorrena. Baina nitzako nik uste injustua dala pertsona horren alabaten jarrera kritikatzia eta hueltan gauza bardina etxia. Hori deitzen zaio hipokresia? Hipokresia, jarrera kontra esankorra, eufemismo moduan. Orduan, hemen entzuten dituzunen artean ere hipokresia nabaritzen duzu? Beste kaldetik bai, ikusi neike. Etorretxe zona, mesedez. Hobe, hitzein dezakezulako, zeren orantxo bertan txurrun gota duena, bombazoa. Bai, baina nik uste tanok ikusten dugun soze dalako. Baina, ze kasutan, distantzia ematen du behar ditugu, ze kasutan ikusten duzu hipokresia? Goikot Andrean kasuan. Personaje moduan, gero jende marabillosu eixengo da, baina, personaje moduan, nik uste, kritikatzen da biela, eta, jarrera bat, pertsona bat kritikatzen da biela, eta gero atzetik beste gauza absolutamente bardina eitzen da biela. Bai, eta berak Taniak sartzea, azuleri gorrien kaka, da gero gorrieri azulen kakak, hori ez da hipokresia, ez da? Baina kakamen danok sartzen dugu, sartzen dabe. Orokorrian, hemen danak ez da ingeruak, hemen danak ez da de aburruak. Haurin artean, da beste gauzu bat da, iten dauenak, bata da bilena, pelota pinpon baten moduen, bueltak emoten, kaka sartzean bien tartean. Baina hori ikusi da lako realiti baten, eta nik ez dut txartu ikusten kritikatzia, perfecto ikusten dut. Abentura badalako, joko badalako, eta nik uste kritikatu inbiar dela. Baina, ojo, gauza bat da, kritikazia, hori kulpa botatzia pertsona hori, eta gero zeuk atzetik gauza bardina etxia. Ez daka zentzurik, ez daka logikaik. Nik azken bate uste Taniak nahi du nahi da, logika baten barruan, hau da, beste taldekoa beharten artean diskutitazte baldin baina, frogetan okerrengo dia, haiekale joaz, eta ni aurrekan joaz xerrekin. Nik uste teknika badala, jazta. Baina leporatzen diotena horrentzun duzu. Faltsu bat dela, hor piki-piki-taka-taka. Bueno, eske badeuena, eta gozakaton. Baina, batzuk estrategiatzuak, eta beri hori da. A ber, nik uste dut, barkatu, Taniari ikuste zaiola nolako pertsona den ez dut usteatzen. Nolako pertsona da zure ustez? Ba, nik uste dut gustatzen zaiola, hori, azkenean pixka mutxuka ibiltzea, gainera, urdinek gorriei buruz hitz egin duen moduan, agian Goiko eta Andreak pixkat ikusi bertzuten nola den, eta, klaro, berari esan dizkiote gauza batzuk bere aurren, eta goen berak botatzen ditu, azetikan. Baina, eske Andrearen... Esan nahi dut, igual, itzein dula, hola, urdinekin gorringatik gaizki, esaka pixkat, igual ikusteko benetan urdinen aurpegik, nola itzeian atzeko. Hori da. Izan leike. Marko, zuk Tania esagutzen duzu. Bertatik bertara, esan nahi du. Ni ontan urdinekin naho eta Goikokin naho. Azkenen Tania ikusia oso faltsua dela, bi taldeetan ondo dago eta gero gaizki. Urdinekin dagoenean eharki dago, eta gorriei kaka sartzen, eta gero alrebez. Marko, baina kaka sartzen hemen danak dabiz, modu batera da bestian atzetik, baina atzetik eta arpegira esaten gauzak itxin ikusten. Asierre buruz ez du gazkitze egiten, adibidez. Eukiko ditu bere filiak eta bere fobia dena moduan. Azkenean, Andrearen hitzak hartuta, pina desestrukturada egiten nahi da talde urdinarekin. Bai, nik uste dut ontxe bertan ekipo gorritxaiet gauza diferente bakarra indauena izen dela Tania, eta indauena izen da gorrixen artean desoreka psikiko bat lortzia, zera, fizikoke ikusten da gorrixak urdinak izin ditu. Karmelek esaten du ezetz, esaiozu? Ba, nik uste dut ezetz, azkenean nahi gea Tania eta Asier, eta hemen atzetik ikusi da baserritar, bi 2008 bateko bi baserritar, 70ko bezala jokatzen. Bi baserritar atzetik txutxumutxuka hitz egiten txabolan atetan, aldatuko tuketa bikotea, eta nuntzien emakomeaiek, nuntzien baserritar emakomeak,
Kamilok esantzuna, atera hoiek gora. Hoiek atera behar Ez, baina hemen Tania egurre moten dabiz eta gero azkenean dara partitzen dabe. Ez dakit Carmelek zerbait eskatu dizu. Izenak, mesedez, Mari Carmen, izenekin egin behar da berba. Bueno, ez zaitelako gogoratu, baina ez da izenak, hor agertu ziren. Jokin eta Urki, nik aldatuko nuke, nik ez nuke aldatuko. Baina, zuk esaten duzu, berdina dala hori, da zela berbetan, nola jokatuko duten agisen edo ze pentsatu duten probetaz eta ze pentsatu duten programaz eta nola egin, eta Taniak egiten da bena, ez da bat ere berdine, niretzako ez da berdine egiten da biena. Ikusi puntu desberdine daukagulako zue urdina eta ni gorria bezala. Aurreneko atalean ikentzunion Andreari esaten pina desestrukturada. Eta orain, hemen ikusi denakin, ni telebistan ikusi denakin, ikusteten dena da, pina desestrukturada ez dakiz eta alde den. Gorriak erakusten nahi die, esentzia pura. Esentzia pura. Zera jakin nahi dut, hemen argitzen dugun. Xabi, Taniak egiten duena edo agian egiten omen duena. Zer salaketak entzun ditugu. Hau da, ulertzen diazu, kaka sartzea edo mierdea. Tiki-tiki, taka-taka edo. Tiki-tiki, taka-taka. Onargarria da jarrera hori ala ez? Nik usteet joku bezala onargarri edala, baina hemen ni flipauta jatzen naiz askotan. Erabiltzen die hitz batzuk, ez dakit zeinegatik bezala, faltsu eta nik ez dut uste faltsukeri da, nik egiten nahi dana. Bere minberatosun horren barrun, haida, joku bat ateatzen. Eta danak, txurruk esan du bezala, danak aia hemen Tania eta zitzeiten, eta batzuk egiten duena normala iruditzen zaio, eta beste batzuk egiten duena atzetik, ez zaio normala. Ja, baina, orain nola jarriko dizut urrengo bideoa ba? Mari Carmen. Diozu, zer diozu? Nola jarriko dizuet txurru, nola defendatuko duzu ze, orain arte... Erresa da, oinarte erresa etxen da dana, Ez dakit zer esango didazuen, ondorengo bideoa ikusita berria da, oda inok ikusi ez duena, Taniak gorriekin hitz egiten, zertaz? Zan dizuete zerbait ahi... Bai, petatu... Ez dute ondo hitz egin, petatuz. Kriston desaidiakin. Desaidi, arrotuta. Arrotuta jonda. Barkatu talde urdina hau kontatxagatik, baina petatu nire laguna da. Bere arrokeria, bere txuleria hori... Txuleria, ez dakit. Hori esaten dute, bai. Urdine pentsatzeu txuloa naizela, ez dakideke pentsatuko guen hoi? Zenei ez dautu inbarra zait? Baina, hitz egin dute petaturekin ahi konklusio hori ateratzeko? Ez, bakarrik hori pentsatzen dute, adibidez, kordan, azogan esan zenuen, egira nola dauden, rebentados, tal. Bueno, igual beraiek esaten dute, igual zure talde animatu. Bueno, azkenean jendeak opinatzeatik ena. Ezin zara guzti ezin da dena egon da eroi. Taniak hau dena kontatuta gero, bastante desmotivatu nau. Nahi ez dautu inbarra zait? Ezen olako arpegia Mari Carmenena, amarena, petaturen amarena. Itxoizu pizka baten horretaz izegin behar dugu, baina txurru, hau nola defendatu daiteke. Esan nahi dut, nik galdera egingo dizut. A ber, Taniak petaturen kontra egindako kritikak komentatzen dizkie, bai petaturi eta beste taldekoi. Informazio hori baliogarria alda, ala txutxu-mutxu ustela. Baliogarria da, eta azkenean hori gestionatzen mentalki, psikologikoki bakizu ze saia esan behar da, hau da, Kristo guztisa zeure kontra ibiltzia eta lehen esan dozuen moduan, pinpon pelota bat moduan, alde batera eta bestera jutie, psikologikoki eta emozionalki oso gogorra da. Eta normala da, beran barruen min hori eukitzia, eta, bueno, kontau behar dagoena, kontatzia momentu. Ados odetek, Marko? Ni esatet, aber zeba, bueno, esan du petatu launa dela, ez? Eta zeba ez du petatu talde urdinen defendatu. Azkenen gauza esan dute petatu buruz, eta ez du defendatu. Nik uste talde urdine pixkate petatu esatu dela arrokerekin ibiltzen dela, probatan, desafiotan pixkatan. Nik uste petatun arrokeri estrategia bat dela, eta behar juten dela pixkat psikologikoki beste talde irabaztea. Baina ez dela arrokeri bat reality guztin baizik eta probatan. Petatu buruz, bere amarekin hitz egin nahi dut, baina hemen Taniaren jarrerari buruz, nola ikusten duzu, Carmele? Nik esango nun, Markok esan daben berdina. Azkenan nik gustatuko jaztela ikustea, esaten da benean petatu bere lagune dala, gero talde urdinean egondanean, eta petatuz hori esaten ibili da zenien, ea berak zesan da ben bueltan edo isildu egin dan. Igual isildua beha ez jartzati beha danan kontra. Zezu zaudenian talde baten, zure taldeko baten kontra dauden. Gero ez bueltau eta ez konteu laguna moduen. Zure laguna Basatik ez, zure pentsamentu hori lima da, bai, noski bai ez, zure pentsamentu beti aurretik, gotea. Entzako gai da, behan, tokia bilatzen. Danoa pelota baten bezala erabili duen. Jorri barkatu, baina faltsukeria erabiltzen du horretarako, ala
Ez, netzako ez da faltsukeria. Netzako ez da jarduna, netzako da jardun bat. Nola ez dakin behan tokien nundaun. Hainbeste aldiz pasau alde batetik bestea. Netzako badaki zindan bere papera. Eta gaina gustatzen zait bere paperoi programan. Badia, lehen ere esan duzu, protagonismoa bilatzen ari dela. Bueno, nik uste Taniak nahi dula horrengo denboralin, hemen esegita gotia, hemen sofatxoan, benetan dinozu, paper badala, rol badala, Taniana. Paper bat ez, etorri dala, helburu horrekin, pixkat, taldea desestrukturatzea, eta kaka sartzea, baino... Adila, baina zugutzen duzu txarto pasatzen dagoela, bakizu. Bueno, baino, iruditzen zait... Padillak meloia zabaldu du. Bueno, eski iruditzen zait... A ver, esaten duzuena, ados zaudete, Josu? Ez, nik esan nahi nun, iruditzen daitela hor, Tania oso ondo jokatzea ditula bere kartak, eta oin ondo uste zaiola Asierri izan daitelkelako finalera eamango duen gizona o baserrietarak asuntan. Nik uste dute hori nahi dana hori peloteo pixka bat urdinei bai, Asierri eutxi eta esan benga, hauekin nijoa gora. Interesagatik alegia, Janire? Ez gaztakot zer erantzun. Esteko zula? Josu, argi duzen, nik ulertu dudana da, interesagatik dagoela eta posten dela? Nik uste baiet, eta hor Asierri eskerri iritsiko litzake finala edo finalaldea edo ringurun. Aukera ikonen hori du. Ez dut ondo horatzen, baina aurreko programa batean Asierren kontra egin eban, eta orain Asier ikusten dozu finalera heltzeko moduan, orduan ez dako eta argi zu nondizoa zen. Hemen oso erreza da, finalera iritsi daiteke edonor, eta iristekotan, eta guztien artean iristekotan, oin pilare bakarra Asier da. Esaten naizeate, pinpon pelota bat bezala da bilela alde batea eta bestera, eta alde batea eta bestera bide hortan, oin euskarri bakarra Asier da. Gauza bat igual, ez gaur netzako Taniak esan duen gauzarik fuerteena eta potentena, eta da nairi buruz esan duena, hau da, bai Andrea eta bai Goikok esaten dutela nairi buruz pelota bat dela, ez dakit faltsua ere ote den esan duten. Pelota baino pelotera, eh? Zer esan du? Pelotera, hori da. Taniaren zera zen, jarrera, edo egoera zen. Taniak esan du talde urdinen nahi kritikatzen ari direla. Eta nik nire ustez hori da esan duen gauzarik fuertena. Zer ez da talde urdina gorriaren kontra, baizik eta talde urdinaren barruan dauden ikamikak eta kritikak eta gauzak. Talde urdinan ere ikamikak daudela hor barruan, horretaz egin behar dugu. Jon Fernández, Gabon, amaikak eta 2 minutu. Gabon, Claudio, Gabon, Taniari buruz hitz egiten ari gara, sareetan ze berri, konta idazu. Bueno, sareetan Twitterren gutxienez jendea Taniaren alde agertu da, adibidez hementxe Enarak Artizarrek, gure jarraitzaia den Enarak esaten du, Tania, herria zurekin. Gauza gehiago ere konparatu eta komentatu dituzte, adibidez, Ainitzek eta Aimatek ere konparatu dute Asier eta Taniaren arteko relazio toksiko baten modura. Taniak ulertuko du Asierrek ez dula bekien eon nahi. Bueno, horrelako tuit desentere jaso ditugu. Gauza gehiago, hementxe Satan bihotz txiki erabiltzaileak estrategia nahiko kurioso ere planteatzen du Taniaren zat. Nitean naiz, eta Asierri boikot egiten diot. Ta dueloa eman, ta etxea. Asier baino zehoze hobea merezizun, eska. Así que hitz gogorrak, hitz gogorrak. Bueno, eta hementxe baita komentatu duzuena hortxe platoan, hementxe Emilik esaten duena, Tania hor daun pertsonaik indartsuena da psikologikoki. Eta, Claudio, azken batekin bukatuko dugu, hementxe zapeatzen esaten duenak. Taniak ez du indarrik izango, eta nahi dezuena, baina berak ekarriko digu salseoa urrengo saioan. Talde traizioa. Claro, es que Eta batek txaloak. Txaloak, eman. Jon Fernández, gero berriro zurekin batekin goduz. Hori da, Claudio. Hori da bere helburua. Tanian helburua da guri salseoa. Parkaidazu. Zuk esaten duzu hori kritika bezala. Es que, mira, gauza dut esango dizu. A ver, guztiok onla... Ezaten da kritika. Zuek ez duzu elertzen Padillak, eta zuk ere zuek esaten duzu protagonismo bila etorri dela, eta nahi duena da, hemen zuen ondoan eserleku bat bilatzea. Xabi jutea etxea eta hemen esertzea, Tania. Oso ondo.
Tania falta izan zaiona hasieratikan, Asierrek esatea bia, bikote zela etorgia, nik zuretan konfiatzet, demostra hor deu bikote zela, baina ez. Nola Asierrek horrutzi dion, Taniak azen ez daki ez da nun daun behar. Tania ez dut ikusi Asier kritikatzen, are gehiago, oso pozik dago Asierrekin bueltatu delako, eta zergatik oraindik irabazteko aukera daukatelako. Itxosu pixka baten Rosak altzatu du, besteek ere altzatu dute, baina, aizue, Asier eta Taniari buruz hitz egiten baldin badugu, hauen egoera ezpaita oso ona momentu honetan esango genuke Asierrek alduzuelako, buruzburukoa, ikus dezagun txamponaren beste aldea. Izaskun eta nahi. Izaskun eta nahi. Berriro elkartu dira eta momentu unkigarriak bizi izan ditu. Nahi. Zer gertatu da zuen artean? Eski Izaskun, nintzako nire baserretara da. Hoi politia aitzea. Oso. Ni uste dut lehenengo gunetik kriston konexioen gendun, bakigu entzuten, itxeiken. Nahi berreskuratzeko, zuk zure burua arriskuan jartzen duzu. Bai. Beakin jasen ditzen da beakin buka nahi dut. Izaskun, nahi zuregana, bueltatzen da. Bakik ja nahi atorrela eta zora harri. Beitu Izaskun hortik. Sekitzatuz. Besarka da oso goxoa izan da, pentsatzen nolako galdu nola, eta berriro bio besarkatza oso ona izan da, oso goxoa. Askok txalotu dute momentua, Padilla. Begira, nire irabazleak dira lehen programatik, superpostik nago berriz bueltatu dialako. Hemen programa honetan xipeo asko komentatu dira, karpeta asko petatu, Luzia, eta ezakizte. Xipeo bakarra eta originala eta benetako xipeoa da Izanai, Izaskun eta nahi. Eta nik uzet hemen, nik horrelako adiskietasun maitasun histori bat bizi nahi dut norbaitekin, ja! Ara! Bai! Mesede! Izanai! Mesede! Ze polita! Izanai! Nagore Izaskun laguna da. Nagore! Oi! Nola ikusten duzu harreman hau? Pues oso sanoa. Claro. Hori da. Harreman sanoa. Superpolitia. Bai, oso politia, baina oso sanoa ere. Hasiera batetik bateratu zien, ondo moldatu die, eta normala eta logikoa dan bezala, saiatu da, berriro nahi berreskuratzen. Eta ni pentsatzen dut, eske berea da. Gaina nik uste, batematen bere hitza benetan ondo bete balin badu, Izaskun izan da, esan zuen, nik zure bilakun ez berriz. Bai, ez. Dicho, hecho. Izaskunen aldeko asko ikusten ditut. Baten batek... Hombre, aipatu dut leheno, ez da nik ikusten dut sentimendu horietaz aparte eta ondo moldatu direlan hortaz aparte ere, ikusi dugu Izaskun, izera fuerteko emakumea dela, kriston gogoak dituela irabazteko, ikusi dugu nola ibiltzen dan leian pasada bat da, eta nik uste dut berondoan ere nahi duela bikotikide fuerte bat. Hau da, aldaketa horretan Tania beste pertsona bat izango balitz jardezagun hainitze, eta nik uste dut denok kaletar moduan nahiko fuerte ikusten dugula, ez nago hain ziur bere burua jokoan jarriko zuenik nahi berreskuratzeko. Niretzat gauza izan da Tania bikotikide moduan ez duela fuerte ikusten, eta niretzat Izaskunen estrategia da berreskuratzea, baina batez ere aurrera joateko. Izaskunek galdu baino lehenu nahi esantzun lasaioteko berreskura jengo zula. Ez esantzi nire Bazekilako nolakoa Santania. Andoni, bazekilako nolakoa Santania. Igual beste era bate demostratzen zion, igual ondo jute zaio Izaskunei Tania. Taniak eiztu eukit demostratzeko kistone, zea, aukera. Igual Izaskunekin demostratzen ditezu. Izaskun hori baino azkarragoa da. Tania ez da olako pareja hona, eta hori baina ez da ikonturatzen supuestamente Asier da nahi, izugarrizko pareja iteue, baina frogan Asier da Izaskune galdu intzun, eta Tania zontaldek irazin du. Eta Tania zote bi hau, baina hor laguntzaileak eta bar, eta estrizore berrez. Esan behar dugu, Izaskunek egia esan dena eman duela. Letxo, bario. Nahi berreskuratzeko nik uste dut ere, eta gainera arriskuan jarri du bere burua. Arriskuan jarri du, Ibai. Nik uste dut Izaskunek ezauela joioarea buruakin, baizik eta bihotzakin jozauela, ez? Osea, fansanara nahikin, eta klaru itxizan bere momentukin nahiekin oso posi zauela. Eta niri petzeta jat oso valientia, Izaskun moduko emakume batek joaria jotzia, eta izabitz jarten arriskuan,
supuestamente la primera vista, Asier bera baino askoz be fuertiagoa dan, eta fanda matxete, fanda irabazten. Ibai, baina zuk esaten duzu hau, lehenengo edizioan, zuk bihotzarekin ere jokatu zenuelako. Baina nire galdera honako hau da, zuretzat eta guztiontzat. Lehiaketa hau baserrian nola irabazten da? Buruarekin. Bihotzarekin edo buruarekin? Burua. Buruarekin, bihotzarekin. Ala eta guztiz ere, burua, hankak, besoak jarri ditu Izaskunek nahi berreskuratzeko. Ondo, Andrea? Bega, bega. Agurea dugu. Izaskune bai bikain, Izaskun oso ondo, Izaskunek badaki. Izaskun atzean, ederto, elegante, doktore egon zara. Bai, guztua sentitu nahi. Bestekin puntxea da, kebeltza, horrek, a ber, hola, hoi jarritan. Ze, borobile egin danak. Bega, venga, motilek, arteaia, bega, ba. Irabazi duen baserritarra Izaskun da! Ondo atera zaio Izaskuni, baina bihotzarekin ala buruarekin irabazten da baserria. Bihurri? Nik uste buruarekin, baina bihotza ezinbestekoa da. Bihotzak emate izun plus horrek... Eta horiek biak nola uztartzen dituzu? Bueno, hortxe da, osaltasuna ez, baina bi batean nik uste hobe da. Alde bateko jakinduria eta bezareko jarrera. Eta audientzia bihotzarekin irabazten duzu. Hau da, favoritoak izango dira, bai ala bai, seguru, Izaskun eta nahi gaur bintzat. Lehenengo edizioa ikusita, nik uste dut hor argi gelditu zela buruarekin irabazten dela. Nik uste hitzeiten nahi dela, buruarekin irabazten dela, baina irabazten da lehiaketa. Nik adibidez, ni tamalurrek usten dut, bihotzakin jokau gendula, eta ez gendula irabazi, baina irabazle bezera atera ginera, eraman gendun guztiengatik. Hori da, Xabi. Saldua buruarekin edo bihotzarekin. Zure bikotekideak nola egiten du? Nola egiten ari da? Bihotzarekin, Maiderrek. Nola egiten du? Bihotzarekin edo buruarekin? Nik uste burukin ari dela, eta burukin irabazten dela. Horrez gala june launek itea. Eta hemen kritikatzen ditu asko, Asier egiteitun estrategik eta joarea jozulako eta ez dakitzer, baina Asier hori irabaztea junda, Ez da jun pareja aitea o inokin enamoratzea horrea, Asier junda hori irabaztea. Eta hori irabazteko, erabetzen duen estrategia bat izan da, joarea jotzea. Baserritar gehiore iraztea jundituk. Asierri egaituk hemen kritikatzen Asierri jodi joarea, baina igual tokau zaiolako bikoteik igual aulena. Seguro asko bor beste baserritar batzuk baleuke baita Tania joko lokela seguro. Eta Tania auki gabe. Nik joingo nian da eukiezke olako zea bat. Ez nire bikote eukin honen, baina olako bikote bat okatzen maldin bat zazin bardek. Da ju maldin maiz irabaztea gaina baino gehiago. Baina beste bik esan dior, joko lukiela finala joko lukiela, eta kritikatzen dio bakarrik kritikatzen dio. Eta beste bi horik zaitiz izkiau kritikatzen. Urkik etzeuki txarra, Luzia eztek txarra, baina txartzat bezala jozian etzekio. Txarra ez daukela, bueno, ikusiko dio, hemen diagora txikotuko merikor. Nik uste dut, gauza bat, beti zaudete Urkik eta Jokinek esaten da biena egiten dela, eta nik esaten dut, nik uste dut Jokinek eta Urkik edo Urkik jo nahi izan baldute joalia, jo egin dut zutena. Izaskunei errespeteatzeatik ez zuen jo. Ez da aukera pertsona bezala errespeta Marko, ez du aukera izan, azkenen Jokin eta Urkik, azkenen lehenengo gorrik izan ziren, gero urdina, bere pareja, orduan zengo. Txosu pizka baten agore zeren nik uste dut urrengo bidea oso interesgarria izan datekela ondo entzutea batez bez zuretzat. Izaskunen laguna zarelako. Nik, nagore, zera galdetzen badizut, Izaskun berekoia, egoista berekoia alda? Batez. Batez? Bihotz oso honekoa. Ondo entzun Asierrek hemen zer esaten duen. Izaskurren jarrera, apurbet egoista ikusi dut, berak esan dau nik nahi dut nahirekin bestela inogaz bez. Bere burua gare jarri dut. Baina egoista izan zan bere garaien bera. Porque berekin zeon Tania ez zuelako nahi. Orduan, egoista izan zen bere jokua ondo irtetzeagatik joarea jo zuen. Orduan? Bere joku ez beak Janirek zein nahi du, oain no. Bai, kasu honetan beragaitzik esaten dau eta beste batzupe berekoiek diez. Azkenien berekoie zer da, bakotxak beran buruen pentsatie aurrera segiduteko.
Izaskunek lelengoko biderra izen da aurreko proban, gelditu zanla taldez kanpo, Camilo Bidane eta Izaskun eta Tania. Izaskunek nahi izan eduki izan balu bikote, ez eutxien kanpoen utxiko. Orduan, Izaskunek alde batetik bizotza, hori argi dau, eta nik bere lekun bardin egingo neban, baina bestalde batetik burue erabili dau, ze seguruenik ikusten eban jaberan burue, Tania Gazarra itzute urrengo nominazioa. Zuretzat janire, Asier eta Izaskun berdinak dire, igualak. Asierrek esaten du, Izaskunek berekoi baten moduan jokatu duela. Ez ezagutzen esateko moduan ezer berat. Jose. Etxegatze esan barnean. Izaskunek asieratik argi utzizun, beak joara joko zula. Zazanet, berekoia ez da, beak asieratik esan zuen. Nahi berreskuratzeko asma zeukala. Bikotek ide hona zeukelako. Asierren postura ulertu, behar ditanik ulertu, ikendiak. Asierren berekoia deitzia, Izaskunek kasutan hori ez. Oain ikusi da un bideo hori ez, hori ezinek esplika. Hori eztik esan behar, Nek grazit ditena, zenek eta Asierrek berekoia esate Izaskunei, nun Asieratikan Izaskunek esan nio nahiei, konfiau du nahiengan, eta esan nio, venga, bikote bezala goaz aurrea, eta nahiengan konfiau du, joarea jodo nahi rekuperatzeko, porque nahiekin dijo, bukaera arde, ez Asier bezala, bere buruan pentsatzela. Aizeate berekoia hitza alde txarretik hartzen, eta berekoia esaten duen, Ona alda, galdetzen du. Baina eske tonuak eta zentzuak izan ditzazke. Asierrek nola esaten du hori? Berekoia esaten du bere buruan pentsatzen duela. Horrek ez du esan nahi, beste bat ezakite zerbait txarra egitearen, eta zer, bere buruan pentsatzen. Hori da berekoia izatea ere. Baina ze da zuen kasuan, nola gaizki pentsatzen dezuen, baina tono txarra etzen diozu. Berekoia hola jokatu dulako, eta beste iztilako utziko moke jorea jotzen behar joduro, eta berekoia izan da, beria lortzeko. Bere buruan pentsatu duelako, eta argi gelditu da, nik uste dut. Hori, berekoiarena, galdetu beharko zaio Asierreri zergaitik esaten duen, ze behar bada berekoiaren esan du, beste taldekidek ez dutelako eduki aukera, joara jotzeko, orduan... Hori tortikan balinakoa, Asierre joten dagoenien joarea itxen dago taldiagatik, eta Izaskune joten dagoenien berekoitzat joten dago, ez? Bueno, hemen kritike bakotzak beran ikuspuntutik botaten dauz, eta zu zeur ikuspuntutik Asierren kontraitzeko hori botaten dozu. Ez, nik esatetzu, nik Izaskunek behal dau izen jobe bai taldia fuertia ikusten daulako nahi. Hori ez da ikusi, eta Asierren zazoien ikusi zan taldiek egin ebala berba, eta taldiek onartu ebala bikoti aldatutie. Eta berbetan nahuela horrek muekak ez da kostazu zetan egin. Nik beti demostrado terrespetu daukotela, eta nire oinezan nona etorten itnotzutela mueska, zen nik enaz, ante todo, persona respetu oso, eta nik dana esan dut errespetuakin, eta inoz esto falta autonua, eta zer, oza, niri... Ez dut dezan tono gaitik, esan zut ipini dozu zen aurpegiek aitik berretan egona zen. Janire arrazoia du eta hori bada, eta denok ikusi dugu, talde urdinan badaudela, edo bazeudela, 3 pertsona joarea jotzeko asmoarekin. Momentu bat, Asierri buruz. Azken atalean, Jon Areitio adituak gauza bat esan zuen, ez bakarrik auzolan proban, baizik eta gero negutegian ere azpimarratu zuen. Asierri buruz. Nerea, galdera bat egingo dizut. Asierrek azken atalean beste aurpegi bat erakutsi aldo? Nire ustez ez. Ez du beste aurpegi bat erakutsi. Nire ustez bai. Da beste egoera batean, bere izaera nola moldatzen den eta ze alde ateratzen duen. Hitz egin dezagun honetaz, baina gogora dezagun momentua. Ametiketara, la hostia bat. Asier, zu pentsauzu hor baldin mazaude zure aurrekuk altu duko bela zokidat. Asier, denbo guztiran restiak nola iten duten, jokin egitu. Hostia! Egoera honetan aurreneko ikusten dugu Asier bere honetik ateratzen hasia dela. Instalatuko diankak eta behitu Asier nola da hon. Atzera! Lasai ez, iztutu. Nik ez nuke indarrekingo, eusten neongo nitzak eta listo. Jode, gaur ikusiet Asier. Oangoan zer gertatu da? Zaki ba, ni lehenko gona eta nik patata baino ez da ikusi, nik agintxuk emoteko eurin ikusi barik, nik uste eta agintxuk emoteko atzetik izkateko, atzin ez da izer pasada. Kaula. Nerea, Areitiok berak ere komentatu zuen, entzun dugunez. Bi aurpegi hemen ikusten ditugu, Asierren egon daitezken, edo balizko, bi aurpegiak. Zuk zer uste duzu? Badituela, erakusten dituela, segun eta zein momentua den bata edo bestea? Bai, Jon Areitiok ikusten duena da, hasierako frogetan,
asko ze lasaioa atera dela, beste talante batekin, asko ze bastakit taldea eginez, baina atalak pasala eta noski frogak zaiak ikusten ditugunean enean, gero eta liderragoa da, gero eta bere hitzak pisu handiagoa dauke eta nahi duena da bere taldea, bere atzetik joatea eta fuerte egitea froga irabazteko. Biurri. Beha, nahi irutzen zait, nereak ondo esan duen bezala, nahi eta enoi gabe bihurtu dela gorrien taldeko lidera. Asier? Bai, du daipe. Orduan, ezinbestekoa du, talde gorrik zeo zeikin nahi baldin badu, talde jokutan batez, Asierren laguntza. Ja, hemen bi puntu nahi dut komentau, eta bat da, lidergotza hartu du, baina ja, Asieratik hainizek eman dio lekzio bat sokakin, increíble. Eta bigarren puntu, jarri da aurren lidergotza hartu du, baina eski beste alden zeuken jokin, eskuatekin irabaziziola proba. Bueno, Ere ustez, prueba hontan Asierrei pasazaiona izan da, bestian lanian gehiago enfokatu da berian baino ez, sokagan tiratzeko postura makarrikan ikusita, Telmo izate zion galletik, baina Telmo eta petatu haizian Asieratik indar gehioten, que beha jadezan Andoni, esaidazu nork eutxi dituen patatak, talde gorriko nork eutxi ditu patata horiek. Ba, niretzako, Asier baina asko gehiago petatuk eta Telmo eutxi zituen. Rosa! Beha zon, postura komodo baten, tente jarrita hola, eta hola soka hitzaio tiratzen. Baina, horre uste zaio ba soka? Ez, soka horretzaio tiratzen. Soka horretzaio heltzen. Telmoren koñatak hitz egin nahi du, aurrera Rosa. Bueno, a ver, irutze zaitazteko Asierrek beste zebat, bestekoen postura da kalauan, azteko ze jokatzen gatik, gero zetortzen zitzaionagatik, obviamente entzun galdu nahi, eta gero nik usteet Asierrek dakan postura batik bakarrikan, ez dula ematen, igual laidanik tiratzen, baina eko zan, ez dakit, petatuta Telmo, gehiago eko zian ez, baina posturatik bai emateula, baina horrin horrek ezin du jakin zein aidan gehiago gutxio. Egila da, Asierren postura eta jokinena ezberdina dela, baina, klaro, denak ez jakiten jaiotzen. Zaki xoa igual bai, baina... Aurreko edizioan ikusita, ze proba zan, hoi pixka jakin marko zen. Bueno, nik ez dakat etxian soka bat iratzeko. Baina, inteligentzi pixka terabilita, ikusia jokinek zein don. Itza dara, nire ustez, hipotentzia. Zuk ustezu, bere taldean dauen iskuak, Petatu, Sigor, Telmo, Bea, aluan ikuste dituzu Urki, Jokin, Izasko, izatu, kiloska, eta ikustezu mucho kilo bere taldea, baina aurrea, eta gero, Rosak esan duna. Petatu eta Telmo ikusten dituzuzuk, bentsat? Besteekin konparatuta aulena direla. Ez, bai, Sigor ikuste dituzu kilo 6 kudian, eta zupetatezu errexo heldu berdezula. Eta gobrosak esan duen. Eta froga planteatzerakoan ere, Zigorrek adibidez lehenengo frogetan eta gehiago ateratzezun bere burua, bere iritzia gehiago erakuste zuen, baina azken honetan ikusi dugu bakarrik ari zala Asier pixkat ordena jartzen, eta horregatik nik uste dut pixkat impotentzia ipatu dezue, irabazteko gogoa ipatu dezue, eta nik uste dut hori dela horren islada bat. Marko, nien nago adoz izetakin, azkenen ikusia soka olatze hola, Asierren lekun, eta Asierrik iteu indar gehiena. Azkenen, soka ia vertikalen dago, eta atzegoke baiteu, baina nire ustez aurrekoa gehiago. Hombre, nik uste Asierrik baztekila bere burua kolokan zeola proba hori ez balen bazuten gainditzen. Baztekitelako ez da oso jakitun izan behar jakiteko iztaskunek nahi bereskuratu nahi zula. Horregatik nik uste horra Asierren aurpegi berrina ikusten egala, ez eta horrein azalera zidun ikusi dulako bere burua hortxe kolokan dola eta galtzeko eta etxakoteko arriskoakin. Iaketak irabazten dituzten pertsonak, superbibentzia eta zu jakingo duzu gainera, da, segun eta ze egoera daukazun hortara egokitzea, eta nik uste dut berari ikuste zaiola egoerara egokitzen ari dela. Hasieran jende asko zan, orduan bere burua pixkat estaltzen zuen, baina gero eta frogak bazakite ere, ez dakit zailagoak diren, baina bueno, indarrak ere gutxiago dituzu. A ber, interesgarria izan da, hemen esan dituzuen gauzen artean. Alde batetik ikusten duzue, Asier lider bezala. Zuk aipatu duzu, gauza bat. Beste gauza bat. Agian talde gorrian horrela tratatzen dute Asier, ikusten dute indartsu eta lider bezala. Eta talde urdinekoek nola ikusten dute Asier? Bideo berria da, adi. Piki. Asier da purtsu bete de tapau, baina gero ikusten dela fuerte eta hola, baina ez da. Esan behar dituenean gauzen egutegien, esaten dauz gauze batzuk, madre mia, zentzu barik. Bai, kutxio botatzen. Azkenean nik uste dut Asier da bilela kaka purtsu betiten, bazen nahi dau joan eskutuan.
Gero ez dauz esaten gauzek, petxetan da zuen gauzek, osea... Molesto dagoela moduan. Bai. Bera, bai, postasunez, basebitu etorri da nire sister, tal, no seke, bai, gero benetan... Gero, ez da sentitzen hori. Barrutik dabil pentsetanen, jugadea, dabil jako urtetan, batzarto. Faltsu txapela. Piki-piki. Janire, entzun duzu. Behin berriro daude hor atzetik kritikatzen, ez dutenean ezagutzen maiguen ulertu aldot, eurak hori ikusten dabe, beraien ikuspuntutik egiten dabe berba. Ni aurrekora bueltatuz, hone biek esan dabe, Asier aurreko postuan, eta bar, Asierrek ze postu nahi eban, patatak tiratzen. Ze postu nahi zuen ez dakit, beak aurreko hauzen Ez dakizu, begiratu. Ez, berak aurreko ez zuen nahi, Nik uste jarri zara gainean beha, eta nik uste etzara beretzako egokia izan hor tiratzia. Igual azkeneko nekozun. Atzean, Gehiena tiratzeko eta jarri zan aurrian. Berak nahi eban atzean. Eta bera ikusten zan hobeto atzean. Eta altua zalako, jarri zuten aurrean, uste zutelako estrategia horrekin hobeto zala. Ez que etzun tiratzen, aurretik etzun tiratzen, atzean gehiago tirako zuen, obviamente. Kasierrak indarrak eta potentziakin atzean hobeto izango zan. Baina jarri zen aurrian, eta orduan etzun tiratzen bestea gaina. Aldeak erabaki, eban, bera esan jarri aurrean, eta berak onartu eban. Baina etzan erabakia gona izan, azkenean etzun tiratzen. Baina ez da zerren erabakia izan dela txarra, izan da taldearen erabakia. Entzula tiratzen, beste aino gutxio, hori bakarrik esan dut. Eskerrak ez ebala tiratzen, ze bera aurpegian, karo, kontua da ez dozula zer ezagutzen, eta ez dakizu bera aurpegian. Ez ezagutzen. Xabik, Asier atzen jarriko balin bazan, zena ezu, bestek zintzirik jartzea, horrain izek demostrazion, Asiera izala batez pentsatzen eta esaten noski, behatzen jarriko balin bazan. Garrira doala. Garrira, ez da hor goian tente Asierren metro eta pikuko altuera. Angoratik datorre, soka, Eta petatu behor dago, ez da altua dabe, bai? Zein jarri zan azkena talare Asier hola zeon, pentsau Asier atzen jarriko balin bazan. Bueno, baina Asier ez da hor altu bakarra, Hainitzek lekzio bat eman zion horra Asierrei. Zure kontua da Asier kritikatzea eta ez dozu besterik egiten. Momentu bat, mesedez, Asierri buruz ere beste momentu batzuetan ere hitz egiteko aukera izango du nerea, eskerrik asko. Telmori buruz egin behar dugu. Bueno, batez be, gauza bat esan nahi dizuet. Azken atalean ja iragarri nuen, eta lehiakidei notizia eman nien. Hemendik aurrera fase berri batean sartzen garela. Adituek, euren bikoteka baina bakarka egingo duten eta egiten ari diren lana aztertzen hasi direlako. Azterketa hori guztiek gaindituko aldute, Telmoren kasua, jardezagun adibide bezala. Zuek zer uste duzue? Telmoa ahul dagoela eta adituek fokoa bere gainean jarri ote dute? Telmo bitxu zokia. Buru egotz, Telmo, zokie da ja. Zokie da ja. Telmo, zukin bizun jarra, garritiako zuta. Ezin dit, tio, irrista huiten hau motel. Telmo postura arron galdu du. Enekin jase posturetan jarri, ezin ditu nankak lurrian sartu pasia egiteko. Horre bilina, ez... Aguanta, Telmo, aguanta! Venga, Telmo, Telmok ez duela postura edo jarrera onena hartu. Ez, teknikoki ez behintzat ez dauka postura onena. Mira, Telmo, alduzula, Irristalatu. Telmo! Sartu horre hankak, Azkeneako ja hor, kiston lokat pila indanekan, justiziazion. Ez moitxu! Venga, hostia! Venga, Telmo, hostia, venga, bai! Aguanta! Tiratzea! Balaula, hostia, merrez balau! Pum, pam, pam, da zin izan dut azkenean gehiago. Rosa koñatua hor, lurrean. Ai, ama. Eskuak burura eraman dituela. Bai. Irristatu indela. Zer gertatu zaio Telmori? Nola ikusten duzu Telmo? A ber, Telmo inoz ez da ibili, olako gauzetan. Orduan, hauten jartzeio soka gerrian atzian, gorputzez handien alako, pentsatu kistonen gaula. Eta, klaro, kieres o no, anai gabe irrisbarra bitea dero itala. Gero aktitude gauza, pues, bueno, igual momentun, bere posturagatik, o nola itzetengatik mateu ez dela itiratzen, baina, tio, ikustea aplos bukatzeu. Ez da gauza ez dula eserrin. Hoi da, gauza, azkenen ikusia dena mandula, baina teknika egokia ez du hartu, baina hoi normala da. Azkenen hoi ez du inoizin, eta nik ere ez, eta eske hoi normala da. Ulertzen duzue Telmoren
Ahultasuna? Nik uste aurreko... Ez da ahultasuna. Ez da ahultasuna. Dena eman du. Ez duzue ahulik uste. Bakoitzak aldu nahi keu, eta beak honek esan duen bezala, aurreneko aldi izango zuen, hori kentzuna, eta orduan, ari esplikau be, haiek ez daki taloia zartu behar dien nahi lurrin. Hombre, gero ere bai kontuan auki berdena da, irugatzea dela tiratzen, beste zenbait junin diala. Ez dakit nola esan, ahultasuna, ezkenengo iruretan gatua. Aktitude kontuan ikuste, ez dala Telmon kasuan, tope ibiltzen da beti, eta kasu honetan, lokatza be, lurra zelan... Ikuste guada, eta berak esaten dau padik, momentu baten padik, berak esaten dau, irristatzen dala, lurra gozten dala, hori bere kulpape ez da lurra zelan dagoen ikusitza. Ez dakitze baserri ikusi dezuntzuk, ze Telmo den amaten beti ez dakit, eta degusta ez dait, baino. Ikusiko nintzen guztua, Telmo emateik dana, eta alduna. A ber, ez detela kritika. Bere topea zeugik, eta bere topea ematen mau, gehiotzo eskatzeik. Baina gauza bat esango dizut. Hori kritikatzea alperridek. Xabi, gauza bat esango dizut, baina fase berrian sartu gara. Eta besteek egiten duten lanarekin ere adituek konparatzen dute. Eta beti esaten dut, eta aurreko edizioan egon zinetenok ere badakizue. Zeinek irabaziko du baserriak? Bikote batek. Eta hemen onenak, orain arte onenak daude, baina apurke joaten, hasi beharko dira. Hemen asko erakutsi behar da fase berri honetan, ze aukera asko ez dago. Telmok parejata jokau bertzunen Maiderrekin, demonstrauzian. Erakutsi dut. Bakarritu gauzaienen, demonstraudik, da talde niten dik, bere topea, danok tope desberdin ez euski hau, eta bere topea ematen gizek egin eusko berdiok. Guandikan dauke gure burun, Telmo eta Maiderrek irabazi zuten azkeneko frogaura, ez da? Nik uste dut inorrek ez zuela espero, eta beraiek irabazi zuten azkeneko desafia, nola deitzen dalare. Baina egia da, eta mamos Telmo, baina egia da, momentu batzutan ikusi gendula, eskuekin nola, soka eltzen nola bai, eta noizbait ikusi gendula. Nik uste aurreko edizion Nataliak Telmo baino gehiago tirau zola. Beti zaude aurreko edizioarekin, etorri 2008 batea. Xabi, Nataliak txalotu ditu zurritzak, baina Rosak ez dakit. Bueno, a ber, nik ez dakit Natalia lehen gorten nola tirazun, baina Telmo eskuak hori ez zaitu, igual eskukurratuta dazka, ez dakit, zuk soka tiratzezunen, no se. Ondo alimaz kasu eskuk, un makina, baina nei urratu ingoz izan, horratik ingozun. Natalia bere azkazaz da guzti helduzun soka eta... Erakutsi zure azkazala. Hori garra engantzako. Telmo baino gehiago intzon. Osa, Telmo, a ber, ia Nataliak ala uste duen. Telmo ikusita, zuk nola ikusten duzu zure buruan, edo pasaden edizioan egindako lana. Telmorena konparatuta. Desberdina da, baina ikusi denez, esfortzu asko ez dula egin. Nola ez? Bueno, es criticar por criticar. Bueno, hori da zure iritzia. Ez dakit, oza, Xabire bai, ekipo gorrian kontra dijo a muerte, pena. Nik uste ados, gauzatxo bat, Telmoren karpeta, nola baita esateko, edo artxiboa zabaldu dugu, baina adituek artxiboa asko dauzkate. Lehiakide asko dagoelako. Jokoan, oraindik. Telmorena ikusi dugu, eta zigorren lanarekin konparatzen baldin badugu, biak holan ikusita, zigorrek azken egunotan egindako lana ikusiko du. Venga, Zigor! Bestaldean! Zigorrek horri ikusten dugu korrika egiteko, ostatzen zaiola. Eska xamar, bai. Ez da beran habilidadie, nahi misión eta purretratoran ritmu, Lehenengo vueltia ondo indot, baina bigarren ezina, baina enak hartu, Venga, Zigor! Ikusten eburu debil. Bete inda. Jorri? Bete inda, lehen esan deuna Telmona, ez? Zer retatu zaio Zigorri? Bete indala, nik ez da zigarroa erretzeu nozeiteo, baina... Enteitzezo, ez da hori behi, galetu beharko zaio, baina lehen Telmona esan deun bezala, dana eman dula, Zigorrek berdina indu, loke pasak fizikomente, oso haul ikusi ez. Blufin du, ez? Ez que ez duetzen, igual, o nervioso do, ez que ez duetzen, o ez que ez betaten Zigor, ez que Zigor meta oso atentzuenian, bai oso ondo, baina ez que hortik aurrea, ez que ez du demostrau, ez da indarko. Adez, nire korrika jartzen behar zipitzik ez de balio. Baina baserritar beste karakteristika batzuk erakutzu dituzu, eta Zigor, nik ez detik ikus. Baina dena ematen bai, segan, bai. Ez dezula ikusi Zigor.
Segan intzun. Horra Goldane, bai. Segan zema denbo intzun. Bueno, estilo pixka, sasi bakitzen bezala, baina, Eta meta zapatzen da, oso ondo, baina hortik aurrea frogasko ondia. Eta nola ikusi gendun bastante intzin, sasi bakitzen goiti bera intzin. Zea beti baino goiti bera intzin. Traktoria ibiltzen duen baserritar batek, horrea junda baserritarrak ez bau ibiler traktore bat. Bigarren programan, bigarren. Rosak itzegin traktoria gehiagotan aterako. Rosa, zer dinozu? Nik uste ja, baserritar bezala, ja, kiston papela iteula, baina zosortan faiatu berboa, igual korrika iten besteka, kiston fondu ez da, igual kiston baina, Rosa, baina baserritar bezala zenba frogetan erakutsi du? Joder, meta sartu dunen, bale, igual segan etzaio zondo ikusi, baina traktoriak inerekin moldatzea. A ber, baina traktoria ibiltzen duen edo zeinek ibiltzen du traktoria ondo. Bueno. Hau da, kizu ibiltzen, ez da kizu ibiltzen. Baina, eta eurtirak, soka etirakare zenbat egon da, ez da, nik ez da zigor ikusi. Igual ekibokatu. Erabakizu, zuten du. Hemen nik ezagit, alde bateko bakarrik ikusten dian, o telebizioa erdiago jarri, o nik zain, eskubita o ezkerreta zen. Lehenko azten, goldan ikusi nitun, gorrik, kaletarrak idin aurren, kaletarrak atzen, baserretarrak atzen, eta ekipo urdinen, hankaz gora batzuk, eta beste batzuk goldea eman ezinen, da hori danak ez hemen azaldu. Nik uste bi taldetako baserritarren lanak, biak izan dituela onak eta txarrak, nik uste. Baina bateko bakarrik esaten egia. Ez, nik biak. Duta eta egia da. Alde urdinean ez da lan txarrik egiten orduan. Bai. Iriakin adibes urki desastre bilizan. Urki desastre. Urki bakarrik ez, Urki bakarrik ez. Manzizidor, errepikatetzak ez hori, mesedez? Bai, iriakin eta moldatu. Egia ere bai, gio irio jeke bai, beste jarri ezkio ikusi merkozian zen pasako zan, Iria badakigu asier oso hona dala, oso itzei hona dala, baina ikusi berko zan irio jeke bai beste jarri ezkero lakoa zan. Jokinek ez ez dizkien. Ezagutzen itzei bezala alerrieta oso hona da. Bai, baina ikusi berko zan. Gauza bat, urki aipatu duzue, Carmele, gogoratu, Carmele hemen dagoela. Zemat buelta egine bazan asierrekin. Iripariagatik hain, iripari ezberdinagatik hain. Ez, bai, ezka, asierrek erakutsi dau, kaletarrak aurran ipinita be, gidatu dauzela, hori ezkan du meditori. Ez, baina ikusi berko zan beste iripariakin. Bueno, Claudio, bestela zuok esan, nork erabakitzen zuen, norke hartzen zituen idipare bakoitza? Nortzuk erabakitzen zituen? Nork erabaki zuen, asierrek erabaki zuen idipare hori hartzea? Ez, baina tokatu nintzen nola. Ez, taldeka egingo zuten. Taldeka egin zuten estrategia. Ez, ikusi berko zana, arrebese bai. Iri diferentiakin, bat abestiekin, beste zer zuten. Bota desafio bat, eta erakutsiko du. Iripare bat ateratzen zunean alperri da. Gauza bat, urki aipatu duzu, eta txoizue pixka baten, ordenatzen dugun, Carmelek hitz egin nahi du. Urki, Manzizidorrek esan du, haizu, momentura arte urkik ez duela asko erakutsi edo... Ez, nik hori ez dut esan, Eta berak ez dut uste hori esan dut. Berak ez da hori esan, Bueno, nik ez dut hori ulertu. Orain zer esan duzu? Esan da berriro. Entzun! Adibidez aurreko frogan urkik gaizki entzun. Ze iripari altera Bueno, nik ez dut uste gaizki egin zabenik, Eta metako frogan... Ondo agixen bez. Baina txarto... Carmele, badakizu zer gertatzen den, hemen bideoak dauzkagu ikusteko. Eta erakusteko. Ikusi hau. Eta aukaken parejaken, nire baino, kostego ikusti. Luzia, korrika egiten, ona da, Bai, dijo, pixkor. Tik hartu itun patatak iristen nahiko lan, ja ikusizka lau bat eroidizka. Asko hartu bai, baino gero aliatu. Beitxu. Beitxu, zer beitxu biot, ikusi dota? Dana ezin da ondo egin, gero, patatak bagian erori zitzaizkion batzuk, baina gero tiraka sokan nola ibilizan. Nola ibilizan sokan tiraka... 5 kilo hartu zitun, 5 kilo normal eroitzea patata batzuk. Ez que, hainbeste patata hartzen badosuz, gero erori egingo zaizkizun, nori ez? Baina eamateko estrategire baserritar batena demostra barkozon hori baino behar zala, Baina patatak eroateko estrategia eta baserritar Ez da hitz, azkenen joko horre bi fasez euskene, bi pixu berdinek altzien. Hoi da. Bi fasez euskene, joko horre, lehenengo estrategia izan, alik eta patategien amatea, kontrarioi? Urdine. Hori ikusten da, horreati lehena baldintzen gorri da. Diego Luziari esker eta gero urki atzetik Luziari Luzia urdina da. Baina nik uste dut Luziak agian gitxea gorte zituela eta harinago jun, baina bestiek, urki hartu zituen asko eta agian astigo juntzen, eta agian ere ez zitzaizkion. Eta zure ustez zemu zibilizan urki metaren frogan?
Bueno, nire ustez oso ondo. Metan frogan oso ondo. Serio hartu behar dugun fasea. Fase berrian gaudela. Nik 3 adibide jarri ditut. 2 talde gorrikoak. Beste bat talde urdinekoa. Adituek zorrotz egin dute azterketa. Eta gauza bat esango dizuet. Azterketa horren ondorioek zerbait sortuko dute. Hor utziko dugu. Zergatik ez dugu analisi bat egiten. Norekin egiten ditugu analiziak? Natalia. Natalia, Gabon, Natalia. Haitzi mesedez, Natalia. Ara nola torri den? Zer etorri naiz, Nati! Dotore! Yufi! Ez fijatzen naiz. Jendearen reakzioan alakoak diren, nerearen reakzioa edo izetarena. A ber, gaur egia, Amaiarena. Bueno, gaur Natalizia, zeri buruzkoa egingo duzu? Okerreko hanka. Gaur, top, 3 rankina okerreko hanka. Okerreko hanken rankina. Bai. Osea, okerreko hankarekin hasi direnak. Bai, holaxe. Bale, nondik hasiko gara, 3garrenetik? 3garrenetik. Venga, 3garren postuan. 3garren postuan, Telmo. Telmo eta Rosa, koñatak esaten du. A ber, esan, eta gero Rosak ere erantzuteko aukeri. Ikusiko dugu irudiak. Venga, ikusi, bai, zukakitzen duzu zure tartean. Zergatik esaten duzu? Ara? Erortzen delako, estilori gabe, elegantziari gabe, eta horregatik ematen du Telmo Noria, Telmo Molinillo, Telmo a la fuga, baina ez dirudi egiten ari dela... Elegantzia gabe, immortal bat induta. Niretzako ez daka elegantziarik, horregatik 3garren postua eman diot. Rosa, zer? Lasai, urrengo nesango diot, que te dedica una voltereta o así. Bai, edo zuretzako beste bi. Hombre, ara! Nola da Telmo Molinillo, pentsatu dut esan duzu Telmo a la Torremolino. Telmo dena. Esate, a ber, Nataliak esan nahi duena da, hori ez dela elegantzia. Gutxi. Eta dotorezia zuk asko dakizu. Bueno, pizkatxo bat gehiago, bera baino, uste baiet. Dotore torri da, como una divina. Eski baiet. Tomateo adivina. Adivina. Igarle bat bezala, igual igarriko du. Bueno, igarri ez dakit, baina esango duzu orduan, 2garren postuan hor dago. Okerreko hanka, top okerreko hanka, gustatzen zain. Nahi, da. Nahi? Nahi. Aizu, baina nahiren kontra kritika bat egingo duzu? Bueno, baina ikusten zaio, zapatilla galdu zaiola. Bai, gogoratzen dut. Eta, Camilo egin zuen bezala. Baina segi intzon alare. Baina segi. Alare segi intzola. Bai, ondo iruditzen zai, baina nire iritzia da, frogatik kanpo ateatzea, Camilo egin zuen bezala, besoak besarkatu. Natalia, baina demoraik ezin duzu galdu. Listo. Baina horrela ondo egingo du froga horrela, zapatilla bat. Bai, lehenengo edizione bazir Katiuska galdutako. Danak batera zitzegin mesedez. A ber, ikusten dugu gainera proba honetan egin zuela, gertatu egin zitzaiola da, askatu egin zitzaiola Xabiri bezala, eta Xabi jarraituzun, noski hori. Katiuska alduzun. Baina, gustatu zait zuk ematen duzun gomendioa da. Nairi, ematen diozun gomendioa da, momentu horretan utzi behar zuela proba. Ez que proba en berda galditu. Zapatia garbitu eta jantzi. Claudio. No ez dira ikusia proba bate, zapatia galduzulako jakin gara. Aurreko edizio Natalia korratik esan zuen itxoin, nahi Katiuska aldu nun, eta itxoin, Katiuska. Gelditu behar zan proba. Gelditu behar zan. Bueno, jakin dezagun, Jaun Andreok, toparen topean. Top. Mesedez, zure kamera hor daukazu. Miren. Mire. Bai, xua, kriston hostia eman zain, Kriston hostia. Bai, bideoa badaukagu? Venga, aurrera. A ver. Ara, rakatunga. Bai, hartu zuen. Eskerrak lastoa zegoen. Bai. Eta niretzako izan da... A ber, entzun. Zure analizia. Dotoriena, eta gaina ikusi, lastoakin kriston txukuna indu. Eta izu, miren, badakigu gaixori zaudela, eta hemendikan musu eta txalo bat. Bai, musu bat guzion partez, eta txalo bat miren entzat. Baina ondo, egiten duzu kritika ona, orduan. Bai, berarentzat bai. Dotorena, Marko. Eharra izango zen Nataliari goitikan
A ber, nola botako zen. Hori ikustea, Igual ez? buruz, o, ez da egit. Edo zu, baita ere, edo zu, emango ez zu txiri buelta, ez da? Ni arti bota nintzen, Atera nire venga, bideo. Jabato, venga. Lehenengo entzun, eta gero hitzei. Venga. Bai, utziko jatzu hitzei deno. Venga, lasai. Bueno, orduan, zuek, Markok esaten duena da, gustatuko litzaiokela egoera horretan Natalia ikustea. Ez que nik egoera asko. Berdin hartzatu, denbora guztin. Arrazoia du, Nataliak egoera asko bizi izan dituela. Claudio, iztegi bat emango jot. Nabi, zeri? Iztegi bat emango jotela. Iztegi bat berari? Zer bazutzat? Hitz gehiago erabiltzeko. Bai. Muxu bat. Gestikulatu gehiago, Hori bai, nik erakutsiko dizut, Venga, muxito. Aio. Bueno, ya está. Orduan, lehenengo postuan, Miren. Miren da, top. Top. Baina, oraindikan, zer? bat gelitzen zaigu. Mirenen gainetik badago. Sei. Abakizu zein da, ez da? Baina ma beldurra ematen den niri. Horrela jartzen denean. Hemen txedakagu. Amaia. Aupa Amaia! Banoa, benetan? Zer esango... Ez baina, a ber, Natalia, nik esan nizun. Amaiarekin, harremana... Ona dakat, hori gainea, positibo emango jo, esango jo. Positibo? Hombre, Ez nahi fidatzen baina. Bueno. A ver, esan txala, behak, eta... Irudiak ikusiko ditugu lehenengo, edo... Venga. A ver. Ara? Elegantzia eta dotore daka. Eski hori ba. Esnea ezaio erori, ordu niretzako topo dago. Eritxe da nakinik, Esnea zenun bota, azkenean. Eski esnea etzaren ere ibiar, ez? Baina Nataliak egin dizu holan, zera kritika positiboa egin dizu. Bai. Txalo bat amaiarentzako. Dana positibo izan genik. Azkenean. Hola, biardet. Hori, nola itxezu ez? Osa, lagunak izateo baina. Baina nik edukazioa eta respeto dauka. Baina gaur irratin guztua zondeten, pozik ontzat, Amaiako zondaki esnia gutxik ordaintzen dutela lurrea botatzeko, así que ondo. Natalia. A ber, okerreko hanka ranking edo topa egin duzu eta ezin dugu ahaztu, zuk baserrian egin zenuen lehenengo pausua nolakoa izan. Ai, ama! Ikus dezagun. Ikusi. Hau gogoratzen alduzu? Rakat. Tonigaz elegantzia. Horrela erosten naiz. Como una princesita. Ba, kriston dotore. Hori bai, elegantzia. Horretako gehiago. Lokatzetako ere, bai? Lokatzetako eroika politiago izan zala. Horrekoa. Bai, han lokatzetan hor zapu bezala la pop. Horrengoan zuretzat, horrengoan egaertzeko piztina bat, hemen. Lokatzeko piztina bat, iterretot, zutaria be. Oi ba, izate ziama. Oi ba, zera lokatzetan hori izate ziama pelean. Zera lokatzetan, Marabillo. Oi ba, izate ziama, hori izate denez ba. Baina ez da, izate ziama piztina lokatzetan daranako. Oixe? Oi ba, baina ez da. Bi emakume hauekin ez dakizaren. Nik benetan baina ondo nahola, orain. Bai, baina. Ba, eskerra. Ikustea, bai. Eskerrik asko Natalia Txalobat berarentzat. Rankinetik rankinera. Zuek, badakizue astero aplikazioa erabiliz, baserritar onena eta kaletar onena aukeratzen dituzuela. Jakin dezagun aste honetan, zuentzat, esate baterako hauek dira aukerak, zuek zer erabaki duzuen aplikazioaren bidez. Beti bezala, zein aterako da? Zein da? Izaskun. Jokin. Erantzuna edo aste honetako baserritar onena zein den esan aurretik, esan behar dizuet justu irabazleak irabazi duela. Batez be, boto batengatik bakarrik, boto batek markatu duelako diferentzia. Beraz, aste honetako baserritar onena zuen ustez, hau zera. Jokin! Claro, inok ez dauka holan kuriosidea da, bigarren postuan nor gelditu den zen, boto batengatik irabazi du. Izaskun fijo. Izaskun fijo. Izaskun izan da bigarrena. Jakin dezagun kaletar onena zein den, hemen aukerak, zein izango da? Nahi. Baina Jokin baserritar bezala agertu baldin bada, izan daiteke Andrea. Goiti bigarren dauna. Egon badago,
Hemen ez dakabitzen, baina egon badago, Egon lasai. Bueno, ba, zuen ustez, egon lasai, zuen ustez, kaletar honena aste honetakoa, hausen. Nahi duzuela, bai, baten batek, Lakorrek ematen duen saria nahi eta irabazi du. Gasteizera joango da aste honetan Enrique Llanosentzat baita txaloa ere. Enriquerentzat eskerrik asko. Esan dizuet, fase berrian sartzen garela, nik oantxe bertan, aurrerapen bat emango dizuet, urrengo atalean zer ikusiko dugun, esango dizuet, baserritik Añanako Gatzagara mugituko garela, Araban, eta bertan, lehiakidek mezu garrantzitsu bat entzun beharko dute. Orain, satitzo bat jarriko dizuet, eta ondoren osoa jarriko. Orain, zuentzako notizia bat daukat. Gogoratzen duzu, esan nizuela bakarkako eta bikoteka egiten duzuen lana ere, aztertuko genuela eta aztertzen hasi dira adituak. Nola zaudete! Bueno, konsolat esango dizuet. Gaurko saioa ere, dantzan bukatuko dugu. Bai ala bai! Dantzan, jendeak ala eskatzen zuelako. Gainera, izar handi batek bere azken abestia eskainiko dugu hementxe bertan. Baina, iragarpenen aurretik jarri dizuet satitxo bat. Esango dizuet urrengo atalean, bikote batek, garrantzi handiko mezua jasoko duela. Ikusi. Orain, zuentzako notizia bat daukat. Gogoratzen duzu, esan nizuela bakarkako eta bikoteka egiten duzuen lana ere, aztertuko genuela eta aztertzen hasi dira adituak. Hori dela eta garrantzi handiko oharra daukat bikote batentzat. Ze bikoterentzat, izango da hemen tentsioa nabaritu dut. Ze bikoterentzat izango da mezu hori. Jon Fernández, Gabon berriro. Ze saltza daukagun sareetan, konta idazu? Bueno, gauza pila bat komentatu dituzue gaur gauean platoan, eta gauza horietatik errepaso azkar bat egingo dugu, bale? Azteko Asier RX Josiezetak esaten duena, Asier Izaskun kritikatzen eta bereko ja dela esaten, alegia zozoak beleari ipurbeltz. Gauza gehiago zapeatzenek esaten duena, Izaskunek Asierrek ez bezala erakutsi du bere jatorrezko bikotearekiko ardura, gaizki esan dut, maitasuna gizalegezko jokabidea. Gauza gehiago, eta orain gaia aldatuko dugu, Natalie, kasu honetan, hau zuretzat zebenetan zure sekzioarekin hementxe gure txiolariak maite minduta daudena Italia, eta hementxe Emilik hau ikusi nahi du, piztinan retoa ikusi nahi dut. Venga! Bera, hasiko gara hau prestatzen, Piztinen erronka. Eta ja bukatzeko, Claudio, meme polit batekin bukatuko dugu, gif polit batekin. Bai, mesedez. Ze nori ez zaizkio gustatzen horrela pingüinoak, Ainz, Telmo, pingüino modura irudikatu dute. Honekin bukatzen dugu, Claudio. Pingüinoa gustatzen zaizkit pilo bat, Rosari be. Pilo bat. Pilo bat. Osondo Jon Fernández, eskerrik asko. Erronka. Oso ondo tirapu, saltza pizka bat ere ipiniko dugu dagoeneko prestatzen Laster dantza egingo dugulako, baina aurretik erronka. Erronka, aplikazioan galdera bat egin dizuegu. Eta honekin zerikusia duena. Komuneko papera. Nortzuk erabili beharko dute komuneko papera. Armailetan daudenek erabili beharko dute, baina armaila urdinean daudenek edo armaila gorrian daudenek. Juan Terol. Gure zuzendariari eskatuko dizkiot datuak. Orduan, komuneko papera, gaur hemen zuzenean, ia 12 direnean. 2 minutu falta direnean, hain zuzen ere. Erabili beharko dutenak dire armaila gorrikoek. Komuneko papera
Itxozu mesedez hartu, eta orduan badakizue, nola erabili, nik hori bai, altxau. Mari Carmen, etorri zaitxez, igul aurrerago, distantziak mantenduz, Rosa, etorri zaitxez. Hortik, hortxe. Igul aurrera, pixka bat aurreratu zaitezke. Badakizue, nik... Gure kontra? A ber, ia gainditzen duzuen, hemengo lerroa, ia gainditzen duzuen. Irubi bat, planera esango dut, Tres gaude, beraz! Iru! Bi! Bat! Lanera! Ai ama, batzuk akortu, ai ama, oazkenean. Bueno, zuek ere erantzun dezakezue, Claro, guk sortu nahi genuen efektua honelakoa zan, baina ez da. Hori marko izan da. Hau marko izan da. Kontuz, komuneko paper hauek endu behar ditugu zeren orain, izar handi bat sartuko da gure platoan. Gainera, berak egin duen euskarazko bertsioa eskainiko digu. Gurekin delako Albina Stardust! Albina, Gabon, maitea, eskerrik asko. Albina Stardustek bere Mirame kantaren remix euskaraz eskainiko dugu eta guk dantzak egingo dugu. Badakizue, gau gona pasa, igandean basarria eta aste artean basarria zuzenean. Albina Stardust! Jaja, marikon, beti berdin, ke horror. Ez naiz izango, inoiz zuen payaso, neska katxarro, bere buru azarro, ni neu naiz orain, ez dago inoren zain. Ez erezetik jaio nintzen, begira orain non nagoen, Albina Stardust nauzue. Elkarrekin aske izan arte, ez erezetik jaio nintzen, begira orain non nagoen, Albina Stardust nauzue. Elkarrekin aske izan arte. Ai, cariño, bizitza bi egun direla, beti kezkatuta, kesi gizona da, kesi emakumea da, bosta xola, izan behar gara libre eta travesti, eta punta, jarrai dezagun. Honey, listen up, this is not what you thought. These girls changed the game, they made me free, they made me gaga in the room. Pink flamingos in the pool, Miss Madonna on Bowie too. Strike a pose and make your move. Ez erezetik jaio nintzen, begira orain non nagoen, Albina Stardust nauzue. Elkarrekin aske izan arte, ez erezetik jaio nintzen, begira orain non nagoen, Albina Stardust nauzue. Elkarrekin aske izan arte. Ai ama, nola zaudeten, Uste duzu bukatu dela, utxile ordeak eta bukatu dezagun. Iru, bi, bat. Ez erezetik jaio nintzen, begira orain non nagoen, Albina Stardust nauzue. Elkarrekin aske izan arte, maitasun olakoa zaren, maitasun hor bihurtu zaren, Albina Stardust nauzue. Elkarrekin aske izan arte, begira nazaztu. Eskerrik asko! Txalo bat abilaraztu! Gabon! Begira ze guapa, Albina Stardust.